asko bera, zela iratu da. Hanka sartzen du epaileak. Benetan ikusi bali mal balorea ez dela iritsi eta bar, txartela atera behar du, baina hor garbi. Irabazten du baloia, eta garbi ateratzen du baloia. Bai, bai, utxe egin du. Epaileak. Barakaldoren aldeko falta. Abel Buades jarri du baloia, Urruti Xamar, baina Euskalo. Hola, Euskalo. Dudaik ez. Zalantzaik ez. Zalantzok bitartean Raioren bigarrena. Hor da Abel Buades. Hain gaizki gelditzeko. Olako turuta hortzekin ez dakigu, konzentratuko den. Hain gaizki gelditzeko. Joana naiz zalantzarik ez. Zuzenean jaurtiko... Zuna? Zan izu, gaizki gertitzeko. Itze egiteagatik, eta nola itze egiteagatik. Ez du gehiago bateako, behiraz, pasatuen. Azkenean kornerra izan da, eta Abel Buadesek berak aterako du kornerra. Horreko kornerrean, motzean atera dute. Horain gonetan... Korner zuzena izango da, seguraski. Atera du, bigarren zutoinera, Tezaina Alkalde irten da, baloi hartu du, azkar atera du. Rebollo goian. Bai, hor, bota eta borroka egin dezala aurrelariak. Serantesek bota du kanpora. Eta orain taldearen zaik. Bai, bakarrik zegoen, berarentzako baloi ona zen. Rebollo korre, baloi hartu izan balu, benetan, gai da. Bai. Oin bezala, ez, atzelariak gainditzeko. Berriz ere eskubialdean utzi du erdirak eta bigunegia, baloia goitik. Izetak errematea, intentzioa undiarekin. Erasoan jarraitzen du Lemoak, pase atzera, ondo moztu du Barakaldok. Asier Fernandezek berreskuratu Lemoaren zat. Baloia joan egin zaio bai. Erasoko jokaldi luzea, nasi xamarra, baina erramatea azkenean. Neke Rubio arasoekin, araso fizikoekin. Hor, izetaren buruka da. Intentzia ona, baina oso biguna zera, atezainetzako erresa zen. Baina ikusten da berriro ere baloia Rebollok hartzen duenean are inguru horretan, gai dela zerbait egiteko. Horrek arriskua eta zalantza sortzen ditu eta benetan... Urduri ipiniko du, Barakaldoren atzekaldea. Eta Juan Anek esan moduan, Eneko Rubio arazoekin da, eh? Zabil eroso zelaian, min dauka, eta honek bai guztiz hautsiko lizkiokela plan guztiak. Bai. Mikel Agirrego mezkortari izan ere, egalean ikusten da, Negredo prestatzen dabilela, aurrerako beste... aire bat sartzeko moduan, baina ez dakigu. Ez dakigu bere minekin jarraitzen badu Eneko Rubiok Negredo zelairatu ahalko ote duen. López, Temunainen bultzakada eta falta. Sergiori. Uite, ez zaio bizkabal Barakaldori ez. Mendik partidua kontrolatu bizkabat, ritmorik gabekoa. Hori da bizkabate oin Barakaldoren jokoa. Guades. Sergio Emanio barrutik, Alvaro Martinezek, Julen Goñerekin jokatu du berriro Alvaro Martinez. Lemoa berreskuratu du. Arnaez. Baloia ezkerrera ondo, Asier Fernandez. Buru altxatu du. Aurrera jarraitzen du. Ezkerrez erdirak eta ez da ona izan. Barakaldok. Urrundu atera presioan. Lemoa ateko sakea etxekoen alde. Minutuak aurrera, 72 minutu bat eta huts jarraitzen du irabazten Barakaldo. Asier Fernandez ausardia falta izan zaio, ez? Baloia hain baloi ona eduki du. Atzelaria garea barruan sartuta beraien bila joateko. Gaina jokalari bizia da, hortan dabila, ez? Buruzko horiek egiten. Ba posible da, ez? Ikusi du bakarri jokalari batea askarri pintzera izan du, baina eta guztiz oso makal egin ditu gauzak, ez? Oso ordirak eta kaskarra egin du. Eta berarentzako aproposa zen baloia, oso baloi ona ipini dio Arnazek, eta iruditzen zait ez duela aprobetxorik atera.
Hor jarraitzen du, Neko Rubiok probak egin, makurtu. Azken aldaketa egingo du, Mikel Agirre Gomez Kortak, orantxe ari zaizkio jokalariari aginpideak ematen, eta ez da Negredo izango zela iratuko dena. Neko Rubio badoa. Kevin Nakache izango da 17 zenbakiarekin. Ba, Mikel Agirre Gomez Kortaren gaurko azken apostua. Eta behatzak agian gurutzatu beharko ditu, inorrek min hartu ez dezan, bestela ezingo du inor zela iratu. Gero Torres hor dabil, harikitak egiten, lusapenak egiten, eta... Zubi agian ondo etorriko zai atxeden hartzeko barakaldoko egin. Eta begira, beste aldaketa, Asier Fernandez. Bai. Lemoaren aldaketa. Baxeta, Asier Fernandezek utzitu zelaia. Segin. Eta segin berdek uneratu da. Erasoan barakaldo, bertirak eta kanpora, baina kornerra. Etxekoen alde. Beraz, aldaketa guztiak. Bai. Egin da dute. Denak egin da dute. Ordula orden luze geratzen da oraindik. Inork ezin denborarik galdu. Ez. Denak egin da. Eta inork minik ere ezin hartu. Hartu bai, baina... Buades! Bigarren zutoinera atera du, aukera barakaldoren zatarea barruan baloia, Buadesek jasoko du berriro, eskuinegalean, pasea barrutik, Lengoñi, honen erdirak eta, ez aldago errematerik. Eta erasoan egindako falta, Nachoren falta, joku arriskutsua adierazi du epaileak. Bai, ondatera esita dago, baina gata guztiz errematea intentzio ona, eh? Ha, bueno, bizi-bizi oin partidua, bat beste erasoan, barakaldok partida erabakitzen nahi du, kostatuko zaio, eta lemoak ez du etxiko, eh? Arna ezen pasea barrutik, Koldo Garcesek urrundu du, Sergiok kontrolatu, Nacho, Uranga, berriro Nacho, Isilik eta partidu, nahi egiten ideana partidu eta beste pasa Uranga da. Eskerrean, eskubian, ondo moldatzen da, defensako lano nahi egiten du. Kaldu egin du izetak, baloia berreskuratu, baina gero pasean huts. Jokozka onpoko posizioa adierazi du Marrazainak oso haserre jokalariak eta jendea. Gure jende arte nama ginen, Julen Goñi haserre benetan. Hor da, zae, justu-justukoa da. Deira, enundago marrari behiratu hartza jo. Ez dago joko zopo. Ez dago, justukoa. Erabaki hartzerakoan ez dirudi, zalantzik daukanik izan ere baloia igaro bezain pronto azkar altxatzen du. Marrazainak bere makiltxoa, baina ez dakigu gaurko honetan arratsalderik oparoen haute daukan. Izeta. Alboko sakea, lemoaren alde, eta hau lehengo jokaldia, Julen Goñiren erdirak eta bai, batek burua sartu du, arrisko horruntzeko, eta falta izan da. Segin, falta ateratzeko prest. Horain barakaldoko guztiak atzean, defentsa lanetan. Atera du ezkerrez ez da txarra, buruz errematea, eta Jokoz Kanpo, bestela ere, Serantes atezainak eratu du. Ondo ateratako falta. Jokoz Kanpo argia ematez, baina... Hora, atzelaria sartzen da guran gauzte dela. Eta horre pixka bat zalantza sortu dit, baina ematen du posotxo bat horrera goda. Zera du Jonander Serantesek, Lope de Munainek urrundu buruz, Kevin Akatzek ikutu du, baloia lemoaren zat, abeian eda. Zufrutu egin behar barakaldok partida irabazteko. Eta laugarren aldiz historia berbera errepikatuko te da, azken asperenean puntu bat lortuko te du lemoak. Ba, kontuz. Isik baloia babestu. Ateko sakea. Beira, paina. Azkarri biltzeko.
denborarik ez galtzeko. Eta txartela. Rebollori, protesta egiteagatik. Nik gusten dut marrazainari protesta egiteagatik. Bai, marrazainak zerbait esan du, ezta? Ba. Atera du indartxu, oso indartxu, Serantesek. Txarra gainera, Nacho iritsiko da, Nachoren kontrola. Keinua alde batera eta bestera, Nacho jarraitzen du baloiarekin. Zer egiten duen, azkenean erdiratu egin du, zuzenean kanpora, bateko sakea. Jokaldi honetan, marratzaineri zerbait esango zion, kornera izan dela. Eta azkenean txartela ikusi du. Gero, paila eta joden danean atezainarena, ez, bertaraino jun da esplikazioak eman, bertaraino jun berrik ez dauka. Eta zu ikusi. Eta bai, urrengoan. Edo txardela, ez dauka bertaraino jun eta abisatzea bai, ondo dago. Buades. Uranga, berriro Abel Buades, galdu egin du azkenean, izetak eraman nahi zuen, Barakaldok berreskuratu du aukera izan dezake etxeko taldea, Barakaldok aukera oso ona, zehutxa egin duen, erasoan jarraitzen du alare Julen Goñik, azkenean alperri galdu dute aukera, batez ere Sergio, ez da gizarrekin nahi zuen. Nik usten dut ondoan ikusi duela Diego Torres, berari ematen hasi dela, etzekin nik uste errematearekin pentsatzen jundela, baina bakarra ikusi duenean, besteari pasatzen. Begira, eh? Irutzaetik pentsatu dela, baina beste jokoskan bodo, baleen aurreti dagoelako. Hor ikusi da, ez? Hor intentzia egiten du. Eta azkenean, ezter esan galditzen da. Aukera parega, bera izan du. Erabakitzeko partidu. Eta, holakoak ez direnean aprobetsatzen. Zaldira akordatuko. Eta bitxia benetan ez, izetaren kontrol hori. Holako leku batean. Lemoak atera du azkar. Garcese kanpora bota du alboko sakea metro batzuk irabazi ditu Aitor Larrazabalen taldeak. Aitor Larrazabalia ez da zutitu, eh? Ez, arlo nagusian gehiago altxazen gaurko honetan. Bero, bere eserlekuan dago. Mikel Agirrego mezkorta dabil gora bera etengabe. Baina adibidez zutik dabil txalotzen bere jokalariak egiten ari diren lana. Baina ez, Larrazabal, aulkian sartuta dago gaurkoan. Alboko sakea berriro Lemoak. Rebollo. Mugimendu azkarra ditu, baloia ondo eramaten du, pega inda, hor da. Klari Trebea arean sartu da. Tuz. Eko sakea. Txartelo badauka, eta kontu. Bai. Horain, bakarrizketan di joa protestantzirik egin gara. Baina hor, berak baloi hartzen duenean, ara inguru horretan arazo asko sortzen du, eh? Gehiagitzutzen da hor, atera den momentuan erdiratu izan balu, baloi hobea izango zela, zerbait gehiago nahi. Beti gainditzen du bat, bi, baina hirugarrenaren bila joaten da. Baina horre, area ikusi du ondoan eta esan du, bueno, area ikertu dauka, bat emate ikutzi bali manu, ba, lurrera, ez? Eta hori da, tarasoa da, oain fizikoa baita ere, zelai erdia galtzen nahi dira Barakaldokoak, Abel Boadesia bigarren baloia segidan, ezin iritsi eta baloia, berak aldu baino gehiago ez dala iristen eta falta bat egin beharra, eta da poliki, ez? Galtzen ari azelai erdi hori eta nagusitzen Lemoa. Álvaro Martínez zek ere ez daki ondo non kokatu, galde ezkari da batzuetan aulkira, non jarri behar duen, eta bere ere zalantza handi xamarrekin.